56. Durangoko azoka. Erraz esaten da, Durangoko azoka onaino iritsi bada, urte luzez inurri lan handia egin delako izan da. Eta urten sortzaile batzuentzat lehen aldia bada, beste batzuek 20 aldiz egin dute Durangorako buelta. Zer diote azokako veteranoek? Ez aldira aspertzen? Ez aldute nostalgiarik, lehen dena ederragoa zelako? Durangoko azokara etorri nintzen lehenengo aldia 1980 pikuan, 87 hor, buelta horretan izan zen, bai. Bueno, urte hola zehaz mehatzez dakit, baina urte askotan etorri izan naiz azokara, zen hasieran gurasoekin etorri izan naiz ona, gero lagunekin, eta orain nire seme alaba eta bikotearekin. Oaindik uste dut Elizan aterpean zegoela 80. hamarkadan edo. Pentsa, txiki-txikia. Txiki-txikia, aire librian, eta, bueno, ezberdina. Pizkat txikiagoa, jasotagoa, ez da inbeste jendearekin, ez da inbeste eskaintzarekin, baina funtsean, giroan eta hori esango nuke ez dela asko aldatu. Kanpoaldean zen, etzen dena orain modukoa, dena barruan daukagula, baina, bueno, giroa egia esan, beti nik uste dut giro berdina izan dugula. Euskal giroa, eta beti Euskararen aldeko apostu bat eginez. Bueno, nik disko berri bat, grabatu dut, ia 25 musikarirekin, eta Koldo Izagirre eta bion artean egin dugu disko hau, eta hoxe aurkeztera nator. Itxura hona du, nik entzun da daukatea abesti bat, eta oso itxura hona du. Ni Latinoamerikaren zain nojatuak, klasiko baten itzulpena, ni neuk egin dut itzulpena, Eduardo Galeano den liburu famatuenetako bada, jende askok erderaz irakur nahi du, ja 50 urte ditu liburua, baina euskeraz irakurtzeko aukera dago, bai? Ni aspaldi etorri naiz, hola Elizaren askupetan, edakize urtetan, eta gero gogoratzen naiz garai batean etorri ginela Komite Internazionalistak eta ertzainak Kubako diskoa Guantanamera eta abesten zutenean, eta behin egon nintzen bestseller batekin, ondo saldu zen zerbaitekin. Ni ezagutu nun baita ere Eliz aurre hura. Gogoratzen naiz gero intzela alako feria moduko batean, da hor erosi nuen ere Errobiren aurreneko diska eta Itoitzena ere. Orduan Itoitzek irabazi zuen Lautelatu disko horrekin irabazi zuen premion bat, rockaren premion bat edo. Hori gogoratzen dut, gero ja, honean ere lehenengo diskoa, 1900 da, ez karlista da bukatu eta gero, ez, beranduago zen. 87an atera genuen gure lehen diska, Leturia eta biok, eta orduztik hemen abil, bueltaka. Eider Rodríguez Martín da nire izena, eta eraikuntzarako materiala izeneko novela bat argitaratu berri dut Susa argitaletxean. Nobelaetara ohitu gaituzte, eta hemen aukera daukagu, ez ikusteko, duela 20 urte argitaratu ze liburu hori ere, hor daukazu mai gainean, eta nintzeko ikustet oso ederra dela, honik behintzat asko estimatzen duten zerbait da.
nik auki duten aukera Itziar Ugarterekin egoteko, gu gabe ere poema liburu izugarri ederra argitaratu du, niretzat oso gomendagarria, ze sakontasun handikoa da, baina era berean argitsua eta ez dira beti eskuti joaten bi zera horiek, adjektibo horiek, eta asko gustatu zait eta poza ere ematen dit, ez 20 piko urteko tipa bat, ikustea horre bere liburu horrekin, hain liburu sendoarekin eta tranquil eta sendo era berean, ez? Fermin, Etxegoien, Uribe Etxeberria naiz, Oñatikoa, eta Totelak eleberriarekin etorri naiz aurten Durangoko azokara. Idatzi dudan hirugarren novela da, laugarrena, beste bat idatzi novelako, gazte jenteari begira, eta, hontan nago. Baina niretzat beti izan da, zer zango dizut, jai gune handi bat, ez? Nun kultura eta jaia, ez? Bi horiek bat egite duten. Jaia ospakizun gisa, esan nahi nuke, ez? Kulturaren inguruko, kulturari buruzko, kulturaren baitako ospakizun polita delako, eta gero, azoka, feria, perilla, azkenean zer da, denok apaindu egiten garen bertara joateko tokia, ez? Esku aurreko Ni oso maiz etorren naiz, 30 aldiz gutxienez etorren naizela. Eta, mugarria izan zen landako da etortzea, hori niretzako mugarria bat izan zen. Eta gero, lehen kontatu dudanaren aparte, nire liburu batzuk oso teknikoak, Udako Euskal Unibertsitatearekin, Linux edo Python edo alako gauza, alako urtetan, ilusio hori, ez, liburu bat daukazula, eta hola. Nien naiz urtero etorri, baino ez naiz nire produktuekin bakarrik etorri. Etorri izan naiz askotan baita ere ikustera eta erostera. Baino aldaketatan, hoxe, 3 toki horietaz aparte, nik esango nuke guri aldaketa formatuak aldatu zaizkigu. Kasetean hasi ginen, aurrena gure lehen grabazioak kasetean bakarrik ateratzen zielako, trikitilari ona. Gero lortu genuen viniloan beraz toki gehiago behartzen, beste modu batera banatze zen ikusmira, estanda bera ere. Gero CD-a etorri zen. Badirudi CD-a ez dula inork konsumitzen, baina ez dugu lortu CD-aren ordezko formaturik eta oraindik CD-a saltzen dugu. Orduan aldaketa handiak izan dira formatu aldetik igual gehiago guretzat. Bai, gu ere izan genuen digitalean eta liburu digitala edo, referentziazko obrak eta izan genuen gure tokia hoz, baina aldapa bera egin zuen eta liburuaren zorionerako. Nik uste orokorrean hobera egin dula eta eskertu dena da jendea gainezka ez eukitzea eta toki honekin eta nik uste aukera izan degula maitan daudenekin gehiago hitz egiteko eta interakzio gehiago dako eman dula toki honek. Ni behintzat ez dut halako nostalgiarik. Hoi zarroi asko pasatzen zaigu, ez? Leheno asko hobeto. Oaingoak ez dakite nola divertitu eta holako komentarioetan hasten geanean ja gu geroni ere kontuatzen gara degenerazioaren egoera ze mailatan daun. Baina ez dago nostalgiarik, nire ustez honea gatozenak lanean ari garan seinale da. Honea gatoz guk egin dugun lan bat eskaintzera, orduan horrek esan nahi du aktibo zaudela eta ez daukazu nostalgiarako tarterik, tristea litzake. Gu lagunen artean esaten dugu, garai batean kontrolatzen genuen argitatzen zen guztia, eta ez da nostalgia, baina alde bada kontrol hori, oain zorionez hori ezinezkoa da, oso ekoizpen handia da holako. Orduan aberaztasun horretan batzutan galdu egiten gea.